caras. Ongi etorri maketo blogera. Epa, a ver. Maketo otaku, Gorko blogera maketo otaku version izan. Literalmente, ez genekin segeltokian gitzi eta jarraitu dugu Otaku bat. Venga, gaur, más otakus que nunca, equipo. Ay, claro, así no se lo arpegui erakutsi. Censura. Martino hendik ez dauka bere outfita jarrita. Baina ja, batu gara Marietarekin. Así que bueno, etor zaitezte gure aventurara. Begira nor datorren. Zelan hona etortza Spiderman, Nola izan da zure esperientzia? Bueno, bai, elkarrizketa gertatzen ari da. Kaixo, klaro, ezin zara, irteten zarelako. Bueno, berdin da. Spiderman. Hemen gauz. Lander. Marieta. Gaur, arratsaldeko 6:00 hemen charla maketil, etor zaitezte. Venga, Marieta, zure txanda. Bera joan, venga. Un Spiderman karaterakizu, ez da? Bai, venga, jeitsi zaitez. Zure momentua da. Vale, bueno, el eta behin ez dugula kontatu, eman dizkigute akreditazioak, gara popuz. Lander berezia da. Ni artista naz. Lander artista akreditazioa eman diote. Bestei konbidatu akreditazioa. Eta orain, sartuko gara, como beldur zonalde batera, Obakeyashiki beldur zonaldera. Eta teorian oso beldurgarria da, erodia esan digutena. Ez dakit barruan grabatu dezakegun. Ordunak ezin dira sartu, No jokes. Así que bueno, ia ber zer bizitzen dugun barruan. Azaldu izango dugun? Bai, lehenko, bueno, baina bada espada orain sartuko gara como beldur zonalde batera. Homeka, teorian grabatuko dugu da. Ikara japonia bat. Gero geratuko gara bateria barik, zera beraz, sartuko gara bateria barik. Adelante. Empezar juntos hoy a escuchar. La llave. Nilsa. Uy. Qué mal rollete. ¿Qué? Pero me da vuelta. Tío, te sales matando. No, pero altxatuko da. No, seguro. Aupi. Mira, sartu behar ginen ona, ¿no? No, ez dira sartu. Pero había que... Tira para adelante. Aurrera. Buenas. Eupa, egunon. Era por aquí, ¿no? Ahí. Hostia, que esto sigue, es que no veo nada. Bueno, no sirve de nada. Las hay. FBI, open the door. Da, Ireki. Llama hiru aldiz sartzeko. Bat. Me cago en todo. Tu, baina, Hostia, oso ilun dago, ez dugu eser ikusten. No, tu, ez dut eser. Nile Ziago ikusiko duzue. Ez du lehengo, no? Putz bat, que dago praka batzuk, amen. Vale, no. A ver, lasai. Chilling. Ahora, a ver. Va porque no un vuelta, ¿no? Soy Charla. Por favor, tenéis que ayudarme. Esan. Estamos aquí encerrados porque el guarda ha puesto un candado en la entrada. Tenéis que ir al baño y pedirle la llave. Tú, pero al baño. Al baño ha dicho, el candado del baño. Poned vuestras manos sobre las mías y repetir Hanako, mi nombre 3 veces. Ah, vale, una. Di, Tahir. Hanako. ¿Pero cómo? Si ahora no está en este baño, tendréis que probar en el otro. Veste como una. Vale.
Oh. Kaixo, Hanako, vuestras manos y mi nombre Hiru aldiz. sobre las mías. Berriro. Tuberculosis, joe. Venga, va. Bat, bi eta hiru. Hanako. A ver, paz y amor, por favor. Vale, es que ricasco. Joder, qué maja Hanako, de verdad, es que ricasco. Muy bien. Agur. Agarrarte. 1, 2 y 3, perderéis otra vez. Huir, hay que huir. 4, 5, 6, aquí os quedaré. Etxe behin zirten harine? Hain harine. Lasai. Tío, que hay uno ahí abajo, Lander. Venga. Pero venga, Lander, tío. Es que es zurdo. Lander. Tío, soy zurdo, no se han perdido el candado. Zuku pixka bat, Martin. Pixka bat, listo. Espainiak busti nahi ditut. Eta, bueno, gero zuiz mando baita. Ez duzu nahi. Ni bezala, nik ez dute daten. Vale, pues Chinchín por maqueta, ¿ves aquí? Chinchín por Mangamore, eta por maqueta y radio. Vamos solo un día y partimos un poco de checa. O sea, darte los amigos. Qué malo está su búa. Lasai, bota. Pues baina, ez la performance muy buena. Usain gozoa, begiratu zelako milanesa jango dugun. Osea, oh my god, iritziak? Zuen iritziak? Baina, zer diritxo zuen plan? Ez dugu grabatu dugu... Ez sentirteten. Olagarroa. Ez dugu grabatu lagarroa. Ez olagarroa, pulpo. Ez que Martín ez du nahi. Martín. Es que Martín ezin aurpegi erakutsi. A ver, Martín erakutsi argazkiak. Arroso. Eta olagarroa. Olagarroa. Es que locura, eskerrik asko, Mangamoreri. Mi padre soltó la basura. No, esa. Bukatu dugu gorko Baskaria eta Un momento, pues estoy jugando. itxela izan da, itxela, locura. Oso gozoa, No, benetan, jandu dugu super ondo, Eta gero kafera gombidatu. Gainera gombidatu gaituzte kafeetara, oza, super majo. Na, es que deitu iguzue gehiago mesedes, maketo erratean lan egiteko prest dago. Baina, benetan, gozadon, oso ondo, eta orain lan egiterako, chavales, lan egiterako. Iepa, Josu editorea dekoz orain aurrean, bloga onarteldu da, bukatu egin da, nahiko desastre izan zen grabatu genuena, porque enzinik grabatzen nuen, nahi nuenean, ez genuen bereziki eguna zentratu blog bat grabatzera, beraz, orentxe bertan ikusitako klipa, grabatutako azkenengo klipa izan da, baina orain jarriko dizkizuet bertan egindako saioaren klip batzuk, saio guztia grabatu egin genuelako, eta enzi saio hori youtubera igoko dugu, hilabete ontako 25, hau da urriaren 25, ikusgai egongo da gure sareetan, baina holan pizkat saioak dastatzen joateko orain jarraian bari. Momentu guapoenak jarriko dizkizuet, así que espero dut bloga gustatu izana, eta mesedez gonbidatu gaituzu lako gauzetara, porque atxo benetan oso ondo pasatu genuen danok, oso posik irten ginen atxo bertatik, así que maketo irratean lan egiteko prest dago lehen esan bezala, así que deitu iguzue, gure sareak beti irekita dauz, mesutxu bat bidaltzeko, así que agur.
Ongi etorri jaun Andreok, maketo irratiko saio berri batera! Gaur Twitchen baino publiko gehiago dekogu! Mertxan hau da oso exclusive! Eta mertxan hau lortzeko baldintza bat dago. 3 alditan etorri behar da jendea maketo irratia. Gonbiatu gisa, zanpelara menu. Eta gaurkoa jaun Andreok, dekogu hemen, Marieta. Eta 3 alditan etorri denez, ofizialki emango diogu maketo txapela! Mercedes! ¡Qué honor! Ala. Horren hasiko gara, sartu zaitezkete. Eskerrik asko Marieta egindako aportazioagatik. ¡Ala, se ilusión! No, me vuelvo loca, Bera bota batzuk. Nola da la experiencia, Mercedes? Ala, no. Hau da, ametxe bat, nila reklamatuko duen, Eta landerek zensuratu nau. ¿Cómo? Izango zuen, niri eman eta esan diot. Impaciente. Es que jo bai, hau da ametxe moduko bat, osea, ni izan naiz maketer desde el momento 1. Hemen publikoan dagoen jendeari. Jende txau. Hasiko gara... Barkatu, Mirai izan, ezta? Mirai, barkatu. Mirai, a ver. Kaixo, Mirai. Kaixo. Zeran zau? Plano loko. Oso ondo. Baina, euskal edukiak kontsumitzen dituzu? Bueno, bizka bat. Osea, ez asko. Ez asko, baina hau da berez eduki sortzaileak ez ditut asko jarraitzen. Gehiago nahi seriak eta pelikulak ikusten dituenekoa. Eta, klaro, euskaraz bikoiztuta ez dago eskaintzan dirik, beraz ez dut askorik kontsumitzen. Eskerrak Spidermaner dugula euskal edukiak bikoizten. Interesatu edo gustatuko litzei zueke zue buruztuko euskal edukiak egotea zareetan? Bai. Eta horretarako zer egin behar dela uste duzue? Galdera erantzun itxerak, Jon Andrea. Bai. Ez que Josu erantzun dute binarioan. Ongi etorri maketo irratira! Egun onden hori. Vale, Eduardo, ezta? Bai, hori da. Eduardo, euskal edukiak kontsumitzen dituzu? Bai. Ze euskal eduki kontsumitzen dituzu? Nire eduki gustokoena Arkakuso da. Toma! Ole! Gora Arkakuso! Daukagu pedazo fitxaje. Zakit egin dezako. Ez ez? Sí. Ez? Esan dezakezu ala ez? Bai, ala ez. Bai, hori bai. Vale. Ba, hiru galdera, vale? Lehenengo, euskal edukiak kontsumitzen dituzu? Vale. Hostia, orain nola, no. Corre por culo. Claro, nola egin da. Vale, a ver. Sare sozialetan ikusten dituzu, Instagram ikusten darakoak euskal edukiak? Ez. Ez du espidermen suposatzen dut, gustu batzuk dituzuela eta zuen gustuak aurkitu aldituzue edo aurkitzen dituzue euskaraz sare sozialetan. Ez que... Ai, barkatu! Ez nahiz kasetari. Batzutan revoluzioko ona eta holan, baina generalean ez dut fandom eta holan ez. Hori egia da, fandom gutxi dago. Osea, buelte eman berzaio horri igual. Hemen zuzenean aldarrikatzen dugu euskal fandom gehiago egotea sare sozialetan, mesedez? Nire ikusi los yoyos, fan account de los yoyos euskaraz, mesedez. Mínimo. Egin dauzue, toxic yaoi eta toxic yuri euskaraz. Guztia. Bai, 100%. Mesedez, favores, arren otoi. ¡Vueltamos, querido público! Ez ikusteko ze, pues. Maketu irratia pedofilaren aurka dago.
Hay que aclarar. Porque no estaba claro. Josu, humor zuria, Humor zuria. Humor zuria. Eta han kontatzen du ETBk eduki duen evoluzioa, hartu dituzten erabakiak, eta hori hitz egiten da duela hamarkada batzuk erabaki zutela bikoizketak ez zuela merezi, euskaraz bikoiztea. Eta orduan hortik aurrera hasi ziren apurka-apurka kopurua gutxitzen, eta ere bikoizleen soldata jeisten eta kalera botatzen, eta guztia minimizatu zen orain gauden egoera arte. Vale. Bueno, pues... Fuck McDonald's! Santutxu zabalduko dute McDonald's bat. Osos de Renagos de Gasteizko Andra Marizuriaren plazan ireki dute un Starbucks. Fuck Starbucks baita ere. Se han escapado de la zona de contención que era el Boulevard. Itzuri Boulevardera. Adibidez, euskaraz lortzen duzu. Vale, TikToken kontsumitzen duzun euskal edukiak dira mythics vídeos de euskal hitz politak, ilargia, edo olako movida, no? Suposatzen dut. Dakizu zer esan nahi duen. Euskera no existen las abuelas. Bai. No, diñot, o sea, en castellano es tienen que del euskera. Zoritxarrez, hola, como contesto. No, es que hori dira, Espainiar estatu mailan viral egiten diren bideoak, porque dira el plan vídeo de españolentzat zuzenduak, de para que lo vea un andaluz, de ¿cómo se dice luna en euskera? Ilargi. Bueno, o sea, gu justo, edo gure helburua beintza da euskal edukiak sortzea, baina euskaldunentzat. En plan, egotea espazio bat, pues yo que sé, gustuko baduzu, yo que sé, Fórmula 1, pues egotea euskal edukiak, pues pa Fórmula 1, baina zoritxarrez ez daude. Horregatik animatzen zaituztegu euskal edukiak sortzera, oso erraza dalako ona gonbidatzea. Gonbidatu gaituzte eta ez digu inorpez ikusten. Vale, pues ya está, bukatzen dugu eta txalo gara zuen.